Emasua, emasua, irratsaiorik hoberena. Emasua, emasua, irratsaiorik hoberena. Egunon jaun Andreo, ongi etorriak Emasua irratsaiora. Egunero bezala gure gonbidatuak telebistatik etorriko dira. Ziur asko txikia zinetenean telebista begira adi egongo zineten beren abenturak ikusteko gogo handiz. Eta gaur bikote barregarri hau gurekin egongo da, Emasua irratsaioan. Ez asmatu nortzuk diren. Segurazki musika entzun eta gero zeintzuk diren jakingo duzuela. Nobita eta Doraemon, bai! Kaixo Doraemon! Kaixo Peru! Aupa Nobita! Kaixo! Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu etortzeagatik. Zure jarraitzaile handia gara eta. Eskerrik asko! Bai, bihazen da osoan betuta gabiltza. Baina Emasua irratiratzera jakin genuenean, ez da noen bitan pentsatu. Pia gustatzen zaigu, gure laguna gonbidatzen dituzuelako. Ongi ba, zer dela eta zaudetain lanpetuta? Telesaio bat egiten ari garelako, baina oraingoan gazteleraz grabatzen ari gara. Baina atzeren aldietan euskara barra egiten dugu, euskaldunak bai gara. Zergatik utzi zenioten euskaraz grabatzeari? ETB-n emititzen genuelako, baina krisiarengatik telebistatik alde egin behar izan genuen. Baina berehala berriro lan egiten hasi ginen. Jode ba. Zer arrazoirengatik hasi zineten ETB emititzen? Hor lana eskaini zigutelako eta gainera euskaraz zela jakitea pipa batean erabaki genuen. Ongi. Zer urtetan hasi zineten telesaioa emititzen? 2001 uste dut, okertzen ez banaiz, baina lehenengo prestatzen hasi ginen. Tomak egiten genituen eta 50 telesaio genituenean emititzen hasi ginen. Doraemon, kontatuko aldiguzu nolakoa den etorkizuna? Ez dizuet esango, sorpresa bat da. Mesedez. Ez, gure telesaioa ikusten jarraituko duzue, ikusiko duzue. Beno, ikusten jarraituko dugu, lasai. Eta nolakoa da zuen harremana Fujikorekin? Oso harreman ona daukagu, naiz eta gutxi ikusi telefonoz deitu eta berriren bat kontatzen diogu elkarri. Adibidez, gehien gustoko ditugu abenturak. Eta zeintzuk dira abentura horiek? Doraemon poltsikotik zerbait ateratakoan sortzen direnak. Zu Doraemon oso eskertuta egongo zara Fujikori poltsiko magiko bat emateagatik, ez? Bueno, ez pentsa. Azkenean gehien eskertzen diona Nobita da. Bai, hori egia da. Doraemonen poltsikoari esker pasat arazo asko konpondu ditut. Adibidez, erraldoiekin ditudan gaztazkak. Normal. Denok halako poltsiko bat izatea nahiko genuke. Beno, eta gure galderekin bukatuta entzuleen deiekin hasiko gara. Jakina, galderen bat, erantzun. Nahi ez baduzue, moztuko dugu eta aurrera jarraituko dugu. Kaixo? Apa, egunon! Egunon, nor zaitugu? Aixira naiz eta Donostitik deitzen zaituztet. Mi esker deitzeagatik, Aixira. Zein da zure galdera? Nire galdera Nobitarentzat da. Botan eskatza. Kaixo Nobita, txikitatik zure telesaioa jarraitzen dut. Baina galdera bat daukat. Telesaioan ageritako katu horia nor da? Beno, galdera hori agian Doraemonek hobeto erantzunen dizu bere arreba delako. Baina ni ere oso ongi ezagutzen dut katu kosmiko horia. Oso jatorra da eta abentura asko pasa ditugu berarekin. Ez daukagu denbora asko, Aixira. Barkatu, baina azkar mesedez. Beno, eskerrik asko erantzuteagatik, Nobita, agur. Ez zera, Aixira, ongi izan. Orain, Periko gauza bat esango dizuet. Sentitzen dut irratsaioa mozteagatik, baina esan behar dudana oso garrantzitsua da. Emasua irratisaioan arratsaldero irratisaio berri bat egingo dugu. Federico, Samariko eta nirekin, Periko. Espero dugu
irratisaio barregarri hau. Agur, eskerrik asko. Beno, eskerrik asko Periko. Eta ere mila eskertzuei Nobita eta Doraemon sorte ona opa dizuegu zuen telesaioan eta berriro hemen ikustea espero dut. Agur lagunak, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Agur, agur. Eskerrak eman nahi dizkizuet zuei ere entzule fideleak goizero gurekin esnatzeagatik. Bihar arte eta ondo izan lagunak. Agur.